hasi dute 2023-2024 ikasturtea haur eskoletan eta lehen aldiz doakoak izango dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Behin betiko datuen arabera matrikulazio berriak 25% igo dira aurreskolak partzuergoan. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak aurreskolak partzuergoaren 0 eta 3 urte bitarteko eskolen finantzaketa indartu du aurtengo aurrekontuetan. 8,9% igoerarekin. Horri esker, partzuergoko ikastetxe publiko guztiak doakoak izango dira 2023-2024 ikasturtetik aurrera. Ikasturte berria bihar hasiko da ofizialki Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eskola garraioaren gatazka pil-pilean dagoela. Arratsaldeon, hezkuntzarekin jarraiki desgaitasunen bat duten ikasleen errealitatea ez dago islatuta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege proiektuan. Elbarritasun mota ezberdinak dituzten hainbat pertsonak eta arlo horretan lan egiten duten eragile zenbaitek egin dute salaketa. Uste dute lege proiektuak modu murriztatzailean ulertzen dituela inklusioarekin eta aukera berdintasunarekin lotutako esparruak eta ondorioztatu dute desgaitasuna duten pertsonak ikustezin direla egitasmoan. Gauzak horrela, berme mekanismoak ezartzeko eskatu dute. Horrez gain, gaur EH Bilduk ere hezkuntza legearen baitan agerraldia egin du. Bertan, Peio Otxandianok EH Bilduko bozeramaileak hitz egin du eta legearen aurrean aurkeztutako emendakinak azaleratu ditu. Esan dugunez, guk uste dugu herri honek jauzi politikoa behar dituela, herrigintza eta naziogintza prozesu garaikidea jarri behar dituela martxan, eta hain zuzen ere hor kokatzen dugu hezkuntza lege hau. 3 herrialdetako EAeko hezkuntza lege hau. Euskal Herriaren zati batez ari gara, edo Euskal Herriaren zati bati eragiten dion lege batez ari gara, baina ez bairik gabe sakontasun politiko handiko eztabaida bata honako hau. Ikuspegi nazionalez abordatzen duguna, eta uste dugu ikuspegi nazionalez abordatu behar dela eztabaida hau. Garraio enpresak esaten ari ziren zerbitzua kolokan zegoela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta azkenean gaur arratsaldean hartu dute. Erabakia bihar ez dute eskolara joateko eta handik bueltatzeko autobusik izango Arabako eta Bizkaiko eskola publikoetako 10.000 ikaslek baino gehiagok. Aurretik dator auzia. Jaurlaritzak eskola garraiorako ibilbideen lehiaketa egin zuen urtearen hasiera aldera eta lehiaketara ateratako 477 ibilbideetatik 387 geratu ziren hutsik. Gero, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saila aurreko ikasturtean ibilbide horiek egin zituzten garraio enpresekin jarri zen kontaktuan eta galdetu zieten prest egongote liratekeen orain arteko baldintzetan lan horiek egiteko. Horien emaitzak jasota, ibilbide denak esleituta daude Gipuzkoan, baina 17 esleitu zituzten Araban eta bat ere ez Bizkaian. Hori ikusita Jaurlaritzak ostiralean iragarri zuen eskola garraioko enpresak ibilbide denak egitera behartuko dituela agindu baten bidez. Atzo argitaratu zen agindu hori eta garraio enpresek helegiteak jarriko dituztearen kontra. Eta Ipar Euskal Herrira salto jarduera ekonomikoa egonkorra eta zalantza gutxigokoa da. Hala ondorioztatu du Baionako merkataritza eta industria ganberak 6 hilabetean behin plazaratu ohi duen barometro ekonomikoan enpresek emandako erantzunen oinarrituta. Inflazioaren ondorioz, enpresen negozio volumena handitzeari utzi badio ere, enpresaburuek suspertze bat espero dute hurrengo hilabeteetan. Lan merkatuak ere hobera egin du eta langabezia tasa apaldu eginda. Eta ez beharra gertatu da Barakaldon. Emakume bat hilda aurkitu dute kutxazain automatiko batean. Ikerketa baten ondoren, baztertu egin dute kriminalitate zantzurik izan denik. 42 urte zituen emakumeak eta Barakaldoko kaleetan maiz ibiltzen zen. Heriotza hau Rontegi etxerik gabeko emakumeentzako aterpetxea itxe ondoren gertatu da. EH Bilduk jakinarazi zuen,
Barakaldoko udalak aterpetxea itxiko zuela, aterpe horri eustea aurreikusi ez zuelako. 6 plaza zituen honek kaleko hezitzaileen programak arautzen zuen eta etxegabetasun egoera kritikoko egoerei erantzuten zien. Hildako emakumea omenduko du beste bi egoitza inklusioaren eta etxegabetasuna desagerraraztearen aldeko plataformak bihar herriko plazan goizeko 11:00. Era berean, gertatutakoa salatuko du Berriotxoak pobreziaren eta bazterketa sozialaren kontrako elkarteak ostiralean. Bilboko euskaltegietan matrikulatzeko kanpaina abiatu du Hiriko Udalak Euskara Baietz lelopean. Azkenean Euskara normalizatzeko lehenengo urratsa zein izan behar dan argi dago, ikastea da, eta horretarako gaur ez daukagu aitzakirik, ez? Bilbon 17 euskaltegi ditugu, maila desberdinekin eta ordutegi desberdinekin, eta hortaz gain Bilboko Udalak diru laguntzak ematen ditu. Zentzu horretan berriz ere azpimarratu, Bilbon inongo aukerari zabalena dagoela euskara ikasteko. Goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte, lanun batetan ere badagoela euskara ikasteko, bakoitza behar duen modulajean. Aukerak daude egunero eskolara joateko, trinkotasun handiko ikastaroetan, astean zenbait egunetan joateko, astean egun bakarrean joateko bai, onlineko formatoan, aurrez aurreko formatoetan, amestu alditu zuen aukera guztiak hor daude. Lekeitio festan murgilduta dago eta atzo antzareguna izan zen bertan. Hor dago atzarra. Pitiri! Prest! Garremua barrura, patroiak. Ondo hasi gara aurtengo atzar jokua. Bigarrena bebai. Eukidotze bosgarrenari bebai. Oso ondo! Aupa, Titiri! Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Desgaitasunen bat duten hainbat pertsonak salatu dute, ikusezinak direla EAeko hezkuntza lege proiektuan eta hezkuntza legearen parte izan nahi dutela. Berme mekanismoak ezartzeko eskatu dute. Eskola publikoaren aldeko plan estrategikoa definitzeko ordua dela nabarmendu du EH Bilduk. Hezkuntza lege proiektuari aurkeztuko dizkion zuzenketen ildo nagusien berri eman du Otxandianok. Esan dugunez, guk uste dugu herri honek jauzi politikoa behar dituela, herrigintza eta naziogintza prozesu garaikidea jarri behar dituela martxan,
Eta hain zuzen ere hor kokatzen dugu hezkuntza lege hau. 3 herrialdetako EAEko hezkuntza lege hau. Euskal Herriaren zati batez ari gara, edo Euskal Herriaren zati bati eragiten dion lege batez ari gara, baina ez bairik gabe sakontasun politiko handiko eztabaida bata honako hau. Ikuspegi nazionalez abordatzen duguna, eta uste dugu ikuspegi nazionalez abordatu behar dela eztabaida hau. Nafarroara egingo dugu jauzi, orain izan ere Iruñeak batzen gaitu lelopean, batasunaren pribilegioaren 600. urteurrena ospatuko da irailaren 10 bitartean. Programa zabal bat izango da. Iruñea batasunaren pribilegioaren 6. urteurrenaren bestan murgildurik dago. Besta honek mendeak iraun zituen liskarren bukatzeak ekarri zuela oroitarazten digu. Artea, ondarea eta kultura ardatz harturik, udalak hiriko Nabarreria, San Zernin eta San Nikolas Burgoak batu zituen ituna edatzeko jarduera programa zabala egin du. Kuriosidadez, duela menderdia baino gehiago sinatu zen itun hori, hiriko mugarri esanguratsuenetako bat izan da. Izan ere, Iruñeko udalak instituzio gisa ezartzea ekarri zuen, eta nolabait hori guztia ospatzeko 11 gauza izango da Ezker Eskuin Erresuma Zaharreko hiriburuan. Horietako jarduera interesgarri bat, bisita gidatuak. Bai, egiten dira batasunaren pribilegioaren inguruko data hauetan, eta igotzen gara udaletxera bisitatxo bat egiten diegu Iruñeko herritarrei, eta zalduz pixka bat hemen eguneroko tasunan ezin direnen ikusten gela hauek edo. Iruindarraunitz hurbildu da eta etxe ondoan duten udaletxea bezalako eraikuntza bat barru-barrutik ezagutzeko parada izan dute. Berez oso bitxia da hemen barruan egotea. Bizitza osoa pasatu dugu kanpotik ikusten, eta sartzen egotea, barruan egotea oso berezia da. Eta bisita gidatuekin batera, Erdi Aroko azoka, erakusketak eta doike. Iruindarrak esperoan dituen dronen animalizko ikusgarria. Batasunaren pribilegioaren ospakizunen baitan Iruñako alkateak Espainiako errege-erreginak gonbidatu ditu hiriburura ostiralean. Provokazio gisa hartu dute herritar askok gonbidapena izan ere, hiria biltzeko festa batean eztabaida handia sortzen duen monarkiaren gaia mahai gainean ezartzen du. Iruñeko alkateak Espainiako errege-erreginei gonbitea luzatu die batasunaren festan parte har dezaten, zentzurik ez duen gonbidapen batean. Lehenik eta behin batasunaren garaian Nafarroa erreinu librea zelako eta ez gaztela. Eta bertzetik monarkia bezalako gai eztabaidatsua mahai gainean paratu duelako batasuna beharko lukeen besta batean. Duela 2 legealdi, Joseba Sironek batasunaren pribilegioaren ezkutua aparatu zuen udaletxeko jolean, eta Nafar eskuinak hurrengo legealdia berreskuratu bezain fite, ura Espainiako borboien ezkutuarengatik aldatu zuen. Orduan, hor segatik gure gibelean dagoen eskutu hau, borboi monarkiaren adierazlea da, eta ez batasunaren privilegioa. Azkenean gogoratu behar dugu batasunaren privilegioa badela nolabait Iruñeko sorreraren eguna edo, ez? 3 borgoen artean nolabait sinatutako itun bat, nolabait hiria eraikitzeko edo bakea sinatzeko eta hiria osatzeko. Orduan guretzat egun garrantzitsua da eta ez dugu ulertzen eta ez dugu onartzen nolabait bisita. Batasunaren pribilegioaren bestan gauza unitz dago ospatzeko. Baina inondik inora gaztelak Nafarroa konkistatu eta suntsitu zuenekoa. Iruña Europako hiri moderno eta batu baten bidean zegoelarik, Nafar izaera debekatu baitzitzaion. Historia etengabe errepikatzen den heinean, Espainiako errege-erreginen bisitak balio beza gure hiriaren historiaz pitxin bat gehiago jakiteko.
Euskara, katalana, galiziera eta aranera erabiltzeko erreforma erregistratu dute Espainiako Kongresuan. Horren arabera, hizkuntza horiek batzorde bilkura eta eztabaida guztietan erabilia ahal izango dira. Gurera bueltan, Azpeitiko instrukzioko bigarren epaitegiak jakinarazi du bidegi auziko bigarren kereila behin-behinean artxibatuko duela. Gipuzkoako Foru Aldundiak aurkeztu zuen, bildu agintean zenean, AP bat autobidearen eraikuntzan diru publikoa oker erabiltzea eta agiriak faltsutzea egotzita. Ez dago behar bezala justifikatuta, auzia eraginduen delitua egin izana. Horrela dio autoak. Artxibatu berri duten kereilan, 5 lagun salatu zituen Aldundiak Eskoriatzar Laban zatian egindako lanengatik. Bidegiko 3 arduradun eta 2 enpresetako kide bana. Ekonomia arloan berriz, Ipar Euskal Herrian, Baionako merkataritza eta industria ganberaren barometroaren arabera, egonkorra eta zalantza gutxikoa da. Inflazioaren ondorioz, enpresen negozio volumena handitzeari utzi badio ere, enpresa buruek suspertze bat espero dute hurrengo hilabeteetan. Lan merkatuak ere hobera egin du eta langabezia tasa apaldu eginda. Bilboko euskaltegietan matrikulatzeko kanpaina abiatu du hiriko udalak euskara baietz lelopean. Izan ere, euskararen normalizazioaren alde Bilboko 17 euskaltegiren batean matrikula egiteko deia egin du udalak. Bilboko euskaltegietan matrikulatzeko kanpaina abiatu du hiriko udalak euskara baietz lelopean. Eta helburu argi batekin egiten dugu, Bilbo gero eta euskaldunagoa izatea. Izan ere, udalak animatu nahi du euskaraz ez dakitenek, edo ikasten, edo hobetzen jarraitu nahi dutenek euskararen alde egin dezaten. Bizkaiko hiriburuko 17 euskaltegitakoren batean matrikula egiteko. Eta, bueno, azkenean euskara normalizatzeko lehenengo urratsa zein izan behar dan argi dago, ikastea da, eta horretarako gaur ez daukagu aitzakirik, ez? Bilbon 17 euskaltegi ditugu, maila desberdinekin eta ordutegi desberdinekin. Bilbo euskaldunago egiteko euskaltegitara herritar guztiak gonbidatu dituzte. Zentzu horretan berriz ere azpimarratu, Bilbon inongo aukerari zabalena dagoela euskara ikasteko. Goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte, lanun batetan ere badagoela euskara ikasteko, bakoitza behar duen modulajean. Aukerak daude egunero eskolara joateko, trinkotasun handiko ikastaroetan, astean zenbait egunetan joateko, astean egun bakarrean joateko bai, onlineko formatoan, aurrez aurreko formatuetan, amestu alditu zuen aukera guztiak hor daude. Gogoratu dute gainera, udalak euskaraz ikasteko diru laguntzak ematen dituela. Diru laguntzak bideratzen ditugu kolektibo batzuei zuzenduta dausenak. Alde batetik gurasoak,
beste alde batetik denbora libreko begiraleak, eta azkenik diru sarrera txikien dituzten pertsonak. Halaber, euskararen erabilera sustatzeko diru laguntzak handitu dituztela nabarmendu dute. Gu beti gure izango dugu gehiago goti, ez? Jendea badago animatzen den euskaltegietara, eta euskaltegietan hemen gauz, ez? Eta azken urtetan be, hemen gauz eta gogotxu. Oin dekogun gogue da, zenbat eta jende gehiago etorri, gu posago. Hala, udalak eta euskaltegiek nahi dute matrikulazio kopuru hori pizkanak handitzea. Kalean, plazan, dendetan eta hiriko leku guztietan euskaraz egiteko. Euskarari bultzada emateko ere Gasteizko Udalak euskara ikasteko 900 plaza eskainiko ditu datorren ikasturtean. Irailaren 13 arte izango da izen emateko epea zabalik. 2023-2024 ikasturtean 900 plaza eskainiko ditu Gasteizko Udalak eta Foru Aldundiak euskara ikasteko. Epea zabalik dago jada eta irailaren 13 arte irekita izango da. Aurten ikasi eta bizi euskarak giro honean lelopean aurkeztu dituzte ikastaroak. Erakundeen helburua da euskara sustatzea Gasteizen eta Araban. Euskararen erabilerak bilakera positiboa izan du Gasteizen azken hamarkada honetan. Orain, 40 urte euskaraz hitz egiten zuten pertsonak 5% baino gehiago gutxiago ziren. Gaur egun aldiz 30% dira. Izan ere, azpimarratu dutenez azken hamarkadetan bilakaera nabarmena izan du euskarak, eta ekimen hauekin aurre ikusten dute hurrengo urteotan gizarteak bide horretatik jarraituko duela. Ikastaroak 4 multzotan banatzen dira. Gurasoentzako ikastaroak 166 orduko ikastaroa da eta astero 2 orduko 3 saiotan banatuta dago. Urritik maiatzera egingo dira eta matrikula arrunta 122,4 euroko da. Bigarren multzoaren kasuan, hau da, 55 urtetik gorakoentzako ikastaroak, 12 ikastarotik 4 biztantzareko zentroetan izango da. Ikastaroaren prezioa 52 eurokoa da. Jatorri atzerritarra dutenentzako ikastaroetan, oinarrizko euskara irakatziko da eta helburua da ikastaroa egin ostean hasierako mailako taldeetan sartu ahal izatea. Kasu honetan 9,7 eurokoa izango da matrikula. Azkenik merkataritza eta ostalaritzan lan egiten dutenentzako ikastaroak bitan banatzen dira, A1 mailakoa eta B1 mailakoa. Matrikula 48,9 eurokoa izango da eta langabezian egonez gero 115ko obaria aplikatuko da. Festekin jarraiki Ordizian euskal jaiak dira eta gaurko egunean deigarriena gazta lehiaketa da. Aurten, 50. urteurrena du latxa edo Karrantzako ardiaren esne gordinez egindako gazta lehiaketak. Udan Arbeo. 50. gazta lehiaketa Goierrin gelditu da, Segurako Ondarre baserriak irabazi baitueneko Goiburu gaztagileak. 5. aldiz irabazten duen aldia da eta aurtengo enkantea 3.500 eurotan saldu da gazta irabazlearen erdi hau. Hori hala, aipatzekoa bestalde, aurtengo epaimahaian aldaketa bat izan dela, Juan Mari Arzak izan da orain arteko 1982. urtetik gaur arte epaimaiko lehendakari, baina orain lekukoa hartu du Pedro Subijanak eta omenaldi xumea egina izan diote Arzak sukaldariari berari. Giro aparta izan da aurtengoa ere eta aurtengo saria Goierrin gelditu da. Ordizia dagoeneko euskal jaietan murgilduta dago, aurreko urteetan bezala egitaraua oparoa izango da. Besteak beste hilaren 6an egingo den aparteko azokoa eta aurtengo bere 50. urteurrena ospatuko duen latxa edo Karrantzako ardiaren esne gordinez egindako gazta lehiaketa azpimarratu behar dira. Oraingo honetan ere Ordiziako azokan giro aparta izango dute eta goiz osoan zeharrera guztietako lehiaketak eta erakusketak ikusi ahal izango ditu bisitariak. Baina oihartzun handiena duena gazta lehiaketa da. 1904koak dira azokaren lehen erreferentziak. Urtero Ordiziako betialei pilotalekuan egiten dute lehiaketa eta izena ematen duten artzainek irail hasierarako aurkeztu behar izaten dituzte gaztak. Delikatuz interpretazio zentroan jasoko dituzte gazta horiek eta asteazkenean bertan eramango dituzte pilotalekura, dantzari, txistulari eta dultzaineroek lagunduta.
Desfila ere egingo dute egun horretan, artzain, agintari, epaimaikide eta kofradiako kideekin. Eta epaimaiari dagokionean sukaldari ezagunek gastronomia arloko adituek eta kazetariek osatuko dute. Orotara 5 sari banatuko dituzte aurten ere. Eguerdian izango da gaztaleiaketaren enkanta eta sari banaketa. Hain justu hori izaten da unerik berezi eta ikusgarrienetako bat. Juan Mari Arzak sukaldariak irabazi zuen lehen enkantea, 1980an. 12.000 pezeta ordaindu zuen gazta erdia, oraingo 72 euro pasatxo. Iaz aldiz Bastidako mitarte bodegak erosi zuen Eli Gorrotxategi Basaindarraren eta Jose Mari Jauregi Lazkaotarraren gazta erdi irabazlea, 9.600 euro ordainduta. Ikusi beharko da urtengo enkantea zenbateraino heltzen den. Hori bai, enkantan jasotako dirua Ordiziako Lagunkiro elkartera bideratuko dute, urtean zehar antolatzen dituzten ekintzetako gastuei aurre egiteko. Nafarroan berriz asteburuan Beltza Weekend jaialdiaren 5. edizioa ospatuko da Iruñean eta kontzertu eskaintza zabala izango da. Heldu da Beltza Weekend jaialdiaren 5. edizioa Iruñara. Musikak ez ezik, kulturak bilduko ditu egun hauek. Bertzeren artean, antolatzaileek erakusketa berezi bat paratu dute ikusgai Kondestable Jauregian, I'm a Soul izenburuarekin. Nafarroako 9 emakumezko artisten erakusketa kolektiboa da eta ikusgai dagoia da. Jaialdiaren kontzertu gehienak zentralaretoan ospatuko dira. Aurtengo jaialdia oso potente dator, kartelburu bi, JP Bimeni Burundiko soul abeslaria, soul klasikoa jorratzen du, eta bestaldetik estatu batuetatik badator Eli Paperboy Red, Rhythm and Bluesaren, enfant terrible bat bezala hasi zen, eta gaur egun izen handiko artista da musikaren unibertsuan. Horiekin batera, The Ready Mares, Pariseko Beat and Soul taldea, eta The Four Breakers edo The Titanians arituko dira bertzeak bertze. Larun bat eguerdian, Zaldi Zurian, Doako Akatz talde bilbotarraren kontzertua proposatu dute eguerdiko zintzur bustitzearen tenorean. Festivala borobiltzeko Iruñeko Keops edo Bakara klubetan, hortzegunetik larun batera musika beltza paratzen duten pintxadak izanen dira. Plan goxoa hortaz, astebururako. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Aslaren Leiotik abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.